bete gartzen jazu. Ongi etorria laguna, kaixo! Txintxeta, ez dute oraindik meriendatu. Arratsaldeon! Kaixo! Arratsaldeon! Eo, eo! Eo! Chorrosquillo, memblillo! Txintxeta, bihurri. Bueno. Bueno, Txintxeta, gaur, zertara etorri gara. Gaur lagunok etorri gara ospatzera. Abai, eta zer ospatuko dugu, Txintxeta. Ba, gaur esan didate ezkontza bat dagoela hemen, bai! Plom, pom, popon, plom, pom, popon, plom, pom, popon. Txintxeta, ez da eskontza. Ez da ezkontza? Ez. Orduan, hileta bat da? Hileta? Txintxeta! Ez da hileta. Ez da hileta? Ez da hileta. Eta orduan zer, manifestazio erraldoia izango da! Manifestazio! Chorizo eta jamon! Baina Txintxeta, zer chorizo eta zer jamon. Orduan zer ospatuko dugu txorrosquillo, ez dakiz zer ospatuko Zuek dugu. badakizue zer ospatuko dugun. Bai ala ez. Eta zer ospatuko dugu? Ez dakigu zer ospatuko dugu txorrosquillo. Hai ba, hori! Oie ba, eta hori? Baina. Ze demontre egiten duzu ezuek hemen. Ba, ospatzera etorri gara, Rita. Hauek kolatzen dira leku guztietan, baina, zer da hau? Kaixo! Ongi etorria, gure urte betetzera! Eskerrik asko etortzeagatik! Txalo bero bat zuentza! Zelan gaude, ondo? Gogotsu! Ondo pasatzeko prest? Ba, aizue, lagun pilo bat urrildu zaizkigu. 25 urte hauetan, egin ditugun lagunak, azken boladan hurbildu zaizkigun lagunak, eta hasi baino lehen, eskatuko dizuet gauza bat, eta da, txalo bero bat, ona hurbildu direnak laguntzeko, hau guztia antolatzen. Jende gaztea da, jende euskalduna, eta hoiei eskerrere hemen gaude, eta etorkizuna ere euskeraz aritzen delako, eta gainera implikatu egiten delako horrelako ekimenetan, eskatuko dizuet bereientzat, txalo bero bat! Baina, bakarrik, eta ez naiz asko liatuko, segero etorriko dira, gero trikipun, lego pepapun, Txintxeta, porrotz, jogurina, iraultza romeria, eta dantzatzeko prest egon behar dugu danok. Bai, gu kurkulusetan elkartea gara, hau gehiago nagusientzat, txikientzat baino, kurkulusetan elkartekoa gara, 25 urte daramagu euskara sustatzen gazterian eta aurrengan, hainbat proiektu egiten, bai zinemaldean, bai antzerkian, bai musikan, bai hemen kafe antzokian topaketak egiten, eta 25 urte iraun dugu, ez da gitxi, eta jarraituko dugu proiektuarekin aurrera zuen laguntzarekin jakina, ze zuei gabe hau esen izango posible. Beraz, nik hau guztia antolatzeko eta ikusten dudala ja, ikusten duzu eze ordu den? Super berandu, ez? Baietz. Super. Eta oraindik hemen ez dago musikaririk, ez dago panorama honik. Beraz, joango naiz musikarien bila. Ados, ekipo? Bitartean, agertzen badira payasoak eta ez daki zer tabaki nor, abizatu txalotzen. Ados? Prest, lagunduko idazue? Bai, entzegu txiki bat, txalo bero bat! Txalo bero bi! Oso ondo, entrenatuta zatozte, Oso ondo, publiko ederra zarete zuek, Bueno, banoa beraien bila, Egon, ontsen ator,
ea non sartu diren hauek, baina non sartu dira? Begira Txorroskillo gure lagunak! Hai! Zeinen ondo! Txorroskillo! Ze, Badakit zertara etorri garen! zertan etorri gara, txintxeta. Ba etorri gea lanera! Lanera. Bai, lana egitera! Lana egitera. Bai. Eta ze lan. Ondo eta zu! Oso ondo, baina ze lan. Ba ondo Txorroskillo eta zu! Oso ondo. Baina ze lan. Txorroskillo, ba ondo esan dizut! Txintxeta, ze ofizio egingo dugu. Zelan zopizio. Txintxeta. Ba Txorroskillo! Badakit zer egingo dugun! Kontzertu bat eman dugu! Kontzertu bat, kontzertu bat, bulego bezala. Bulego bezala! ¡Qué fuerte! Kontzertu bat, zetak bezala. Zetak bezala! ¡Qué fuerte! Egingo dugu kontzertu bat, La Pantoja bezala. Egingo dugu Txintxeta eta Txorroskillo bezala! Konforme, ondo. Vale, baina galdera bat. Nola egiten da kontzertu bat? Zuek badakizue nola egiten den kontzertu. Ala baigo. Eso es broma. Eta nola egingo dugu? Ez dakit Txorroskillo, ez dakit zer... Badakit txintxeta. Hobe, zer dakit? Hemen daude instrumentuak. Hau badakit ni jotzen Txorroskillo, hau oso horreza da. A ver, Hau jotzen da horrela, begira. Hartzen duzu horrela. Bai. Eta... Tinton, ton, tinton, tinton. Txintxeta, Ze, horrela ez da jotzen. ez? Funda kendu bar duzu, txintxeta. Badakit Txorroskillo, arpa jotzen nengoen. A ver, Hori, funda kendu. Eta hoxe, bat, eta hiru. Mua, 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 mua. txintxeta! Ze, Horrela ez doa. ez. Ez. Honekin egiten da. Horrekin egit. Eta hori zer da. Eta hau da, Euskal Herriko volante berria. Eta hau, Hori fuera. afuera. Bega, igo kotxera, txintxeta. Digo, Sartu kotxean. bai, ba. Bega, pum. Oso ondo, presaude. Ez, txoin, Itxoin. gerrikoa. Oso ondo, presaude. Ez, itxoin, beste gerrikoa. Oso ondo, presaude. Ez, itxoin, beste gerrikoa. Maniatiko. Ya está. Presaude. Ez, itxoin, musikita. Musikita. Ave Maria. Kufilla lepuan, ora zengateroan. Ahora tienes que te digo, dora. Bueno, musikari gabe. Musikari gabe. Jesús. Musikari gabe. Bueno, presaude. Bai. Presaudete. Presaudete. Venga, va, guasere. Bat, bi, eta Eta hiru. hiru. Iritsi gara. Ez gara kafean txokira Oso ondo. Hala. Oso bai. Oso ondo Txorroskillo, baina hau ez da volante bate. Ez da volantea. Ez saskibaloi baloia da hau bai bituzuna. Bai, txintxeta, pasa. Pasa. Bai! Txintxeta, Sí. ez da baloia. Ez? Eta zer da? Badakit zer den. Espaziontzia. Pasiontzia. Oi? Aita semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Txorroskillo! Ez zai gustatzen hori, eh? Ai!
Pastela. ¿Pastela? Bai, pastela. ¿Niretzako? Bai, zuretzako. Bai! A ver, chocolatezko pastela. Oso txarra dago. Jaba gehiago. Ez zai gustatzen pastela hau txarra dago. Jajaja, Jajaja. Tori eta Tori pastela. Ez da pastela, txitxe. Abanikoa. Zer da? Tenido reko zera, abanikoa. Ah, bai. Ai! Horrezkillo badakit zer den hori! Zer da? Pandero bat! Panderoa! Bai, musika jotzeko panderoa! Aba, txorroskillo, panderoa joko du. Hoxe bai, txalo bero bat! Eta txintxeta? Nik ikusi dut hor nik joko dudana. Eba, Ikusi duzu, zer joko duzun. nik joko dut! Hau! Hau zer da? Hau zer da? Ah, hori da. Militarra? Militarra. Militarrik ez du nahi, Ez! Gerrateari ez! Ez! Txeta, militarra ez, esan dute gitarra dela. Karo. Nola esan duzu detzen dala? Gitarra. Zu bai baldarra! Nola esan duzu detzen dala? Gitarra. Zu bai makarra! Nola esan duzu barkatu? Gitarra. Zu bai sakarra! Txintxeta, ez sakarra, ez makarra, eta ez baldarra, eta ez militarra. A ber, nola da. Gitarra. Osondo. Ikasi dute. Gitarra. Osondo. Ya está. Eta orain, jo gitarra. Jo. Beka. Bat. Be. Eta itxaron. Lehenengo funda kendo. Karo, bestela. Funda kendu. Funda kendu. Funda kenduko diogu. Eba. Otxondo. Horrela. Otxondo. Ahora. Eta orain, gitarra jo. Jo. Bai. Jo. Beka. Bat. Be. Eta da, txintxeta. Horrela ez da jotzen gitarra. Ah, ez. Ez. Eta nola jotzen da gitarra? Ba, begira, hartu behar duzu horrela, eta egin ran, tranketa, tran. Ikasi duzue, egin nirekin, hartu gitarra denok, hartu gitarra, eta egin denok, bat bita iru, ran. Oso ondo, ikasi dute, txalo bero bat zuetxako, oso ondo. Estupendo. Orain, beka, bat, bi, hiru, hai! Ran, ya pare. Txintxeta. Bai. Eta gitarra? Hor. Me cago en la leche, ba, hartu gitarra, txintxeta. Bai. Beka, bat, bi, hiru, hai! Ya ba. Txintxeta, karo, alderantziz. Alderantziz. Karo, beka. Ez? Txintxeta, alderantziz, baino aldere bez. Aldrebes, no es que... Karo. Vaya. Hau pizka tontitua da, ez da? No. A ber, txintxeta, eman behar duzu. Vuelta, de la vuelta, de la revuelta, de la chirivuelta. Berriro esango dizut? Ez. Bala, así. Vuelta. De la vuelta. Ai, ama. De la revuelta. De la chirivuelta. De la revuelta. De la richeva. De la revuelta. Hasta aquí, chorrosquillo, de la revuelta. De la chirivuelta. Gali! Oso ondo, txalo. Oso ondo. Orain, gitarra jo. Bat! Be! Eta! Ja, txintxeta horrela, Ja, zu gitarra jotzeko. Eira, badakizu zer. Zer? Aserretu naiz.
ez noa lanera. Ez zoaz lanera? Ez noa lanera. Ba, bera ez badoa lanera. Ni ez noa lanera. Hala, ez noa lanera. Ez, ba, txintxeta ez badoa lanera, ni ez noa lanera. Ba, ni orduan ez noa lanera. Ez, ba, ni ez noa lanera. Orduan ez goaz lanera. Ba, ez goaz lanera. Ez goaz lanera. Ba, ez goaz lanera. Ez goaz lanera. Ez goaz lanera. Ez goaz lanera, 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 ez goaz lanera. Astelena, jaiondoren alferra, eta eserrez egiteko, ez goaz lanera. Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Aste artea, euria goitik bera, ez gure erdia galtzeko, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Aste azkena, amonaren eguna hori ospatutzeko, ez goaz lanera! Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Osteguna, amonaren eguna hori ospatutzeko, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Euskal Lagunolera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Ostiralak, aginetako mina, aspirina hartuta, bagoa zoera! Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Larun bata, egun erdiko lana, egun erdia galtzeko, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Igandea, lantegiak itxita, lana egin nahi baina, Ez igual lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Due! Lanera, Ez goaz lanera, ez goaz lanera, ez goaz lanera. Eskerrik asko, Eta Chorrosquillo, txalo bero bat! Otzongo, eskerrik asko. Txintxeta, Chorrosquillo, etorri zarete? Urte betetzera? Bai, baina Ze- ez gara bakarrik etorri. Ez? Aurkeztuko dizut gure laguna. Bai, mesedez. Mesedez, txalo handi bat, porrotzen txa! Txalo bero bat! Gaixo porrot, zer modu zaude ondo? Bai. Bai. Gaixo porrot. Gaixo porrago. Egin nahi Chorrosquillo, baina, bueno. eso ondo. Txintxeta, Chorrosquillo eta Kurkuluzetan, 25 urte! Eta ospatzeko, irrikatu eta dantza egingo dugu elkarrekin, lagun artean. Eta lagunez ari garela, lagun berri bat, Abai. aurkeztuko dizuet nik ere. Oh. Zuekin gaur eta hemen, sentitu, pentsatu eta ekin, lagun berri bat gurekin, Borragoma! Txalo! Apa, Borragoma! Kaixo! Kaixo! Kaixo, Borragoma! Kaixo! Kaixo, Borragoma! Kaixo! Mikrofonua, entzuten da ondo. A ver. Entzuten da ondo orain? Entzuten da ondo orain. Ez. Hola, 8 ondo dago, ezta? Vale, 8 ondo. Beno, laguno! Etorri naiz pidik eta bai motote batetik. Fíjate. Eta hori kolorekin egingo dugu. Abai, Bai. eta nola? Lagunduko diguzu behi. Bravo, koloreak astinduko ditu. Bai! Prento de! Egira. Eta lehen
Lehenengo kolorea. Adi, Abe, ze koloretakoa da? Oh, urdina. Txitxeta eta txorroskillo. Begiratu gora. Helikopteroa. Helikopterua. Ez. Txoria. Txoria. Bai. Ez da txoria, hegazkina da. Lago gora begiratu dañoen gainean. Zerua! Zerua. Hola, zerua. Zerua gudenon teiatua da. Terpea ematen diguna. Horixe da kurkuluzetan. Babesa eskaintzen digu. Apai. Eta hemen dugu kurkuluzetena. Txikia. Ara, hartuko du zerua. Tu barrura. Zartu barrura. Horrela eske. Zerua barrura. Barrura. No, txorroskillo, txitxe. Ta ze koloretakoa da? Pista emango dituete. Asmatzen. Gora. Borobila, beroa eta goxoa. Patata tortilla. Baina txorroskillo. Zeruan ateratzen dela esan dugu. Orduan da, patata tortilla egalaria. Patata tortilla. Ea, zer da zeruan ateratzen zaiguna? Eguzkia. Oski. Da, Joa. ia ematen diguna. Horixe da. Abai. Gure lagunak, beroa eta goxotasuna ematen digutelako. Toni, txintxeta. Txeta. Orain zartuzu. Barrura horia. Atxondo. Eta aurreko kolorea txein dugu. Eta hau. Berdea. Berdea. Badakit. Goiti euria egiten duenean goiti bera. Zer sortzen. Gure mukia. Mukiak. Borragoma. Zer sortzen. Goiti bera egiten. Belarra. Belarra. Landarea. Zuaitza. Natura. Eta horixe da. Zarnasa ematen digun, euskaraz zarnasa ematen digun, baso. Eskerrik asko, Borragoma. Ezer. Zain dezagun natura, duko dugu geure burua. Natura, barrura. Eta hurrengo kolorez dugu. Badakit. Kalabaza. Azenarioak. Orangoan asmatu duzue, txalo gero bazuentzat. La da amalurra, eta ez da gezurra, eta egiten ditugu, bertan, zabela eta bihotza, betetzen dizkigute. Amalurra, barrura. Osondo, eskerrik asko, Borragoma. Eta zein da horregia? Ze koloretakoa da? Morea berenjena. Jena, Bai. Matzak. batxa, baita ere. Olentzeroren ardoa. Txorroskillo, begiratu ezaz. Bera, goma, morea du kolorea, Borragoma. Bere kolorea da. Emakumearen kolorea. Goma, emakumea. Bai. Alaia zarete, Bai. langilea, Bai. ausarta, Bai. irudimentsua, Bai. sortzailea, Bai. goxoa, Bai. eta sarretu zarete. Bai. Otso. Emakumea! Hola. Txitxeta, txorroskillo. Sí. Elkarrekin eskutik helduta kurkuluzetaren denona eta denontza den toki bat eskaintzen digute. Ura. Eta ze kolorea,
Ea, danok korrela. Horrela. Sua. Gora San Fermín! Baina, diratu ondo, zer duzue, kokotxaren gainean eta begien azpian. Zudur gorria da, alaitasuna, Ai. eta barrupiko musua, Egia. Gorria, maitasun ikurria. alaitasuna, baitasun, eta Txitxeta, maitasuna. barrura! Apa. Ala, benka. Piloiak saltzan. Zipiroia saltxan, olentzeroren ikatza, baina beltza da Afrikaren kolorea. Baita gauaren ere, eta gau ez izan. Eta gure ametxan bete, ametxan bete. Benka, txitxeta. Un mágico como lagunó. Baina borrotxa, hotik ere ikurri. Chorrosquillo, campeón Bilbonen erdigunean. Nik un mágico. Pero guatera, bat bitaidu? Hori da, hori. Zu bota dezu, Bai. Horai, eskua zartu eta zerote. Txan. Ara, txitxeta. Natura, zerua, eguzkia, amalurra. Bai, hori ze. Politena jasoz, politena zabaltzen diogu. Arra, kolore beltzata guzti, txalo bego bazuen. Porrotx, ni bebai magia dakit egiten, Oitzen ator. Egiten dugu egunero. Chorrosquillo magia handia egiten. Dindon. Ui! Horretarriko da. Dator. Ja, bat? te katxi poreta. Jatea jodute, txirri. Izango da, txitxeta, horretarriko da. Emitago laguno! Zetak. Mira da! Kaixo! Kaixo, arratzaldimon! Zuekin jogurina bono bat, txalo bero bat! Kaixo! Ai, ama! Ai! Esan diate urte betetxe bat dagoela hemen. Eta gainera urte betetxetan asko jaten da eta asko dantzatzen da. Eta nahi hori izugarri gustatzen zait. Ai, eta honor da? Ekipo, Chorrosquillo. gaur, magia erakutsiko dizuet, txalo bero bat. Chorrosquillo magia egingo duen. Gordagoma behar dut zure laguntza. Vale. Ikusiko duzue magiarik politena, itxelena, ikaragarriena. Hemen, kampeon txukian. Batkatu. Gordagoma, Bai. tira ezazu zapitik, baina hiru esan dakoan, Guztio batera. Bai. Bat! Behin! Eta hiru! Txalo bero bat Gordagomaren txal! Olo! Hemendik gaur ere, gure 25 urte betetzen ditugu, baina ezin dugu ahaztu eta ez dugu ahaztuko, Palestinan ere, gure aurrak ere badaudela, Bai. eta txalo bero bat, bai haientzat, eta Palestinarentzat, txalo bero bat. Hoize,
Gora Palestina! Datorren urtearen 25ean Bilbon elkartuko gara denok, gure aurrak ere badirelako. Baina gaur eta hemen gure maitasuna heleraziko diegu Euskal Herritik Palestinaraino! Aurrera lagunok! Venga! Guazen! Ea, ea! Dantza lagunok! Vamos! Dantza, dantza! ¡Llámale! Koloretako ametsa, esna dagoenean, eta ezin doak hartu, gaua iristen denean, saltoka jasita eman, egiteko gogoa, nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hankaz gora, buruzperak jartzean, tunelean sartu eta irintxika astean, bitxirekin putxera, egin dizudanean, begietara begira, hauxe nahi dizut esan. Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, pila, nuestra vuelta, maite zaitu. Begietako diztira, irribarrea ahoan, ezin ditut izkutatu, zu ikusitakoan, hanka eta eskuetan, gorputzean dardara, nire bihotza taupaka, ailetzera doa, elkarrekin hortza gora, margotu dugunean, ispiluan nire izena, idatzi duzunean, irratia piztu eta donu hau entzutean, begietara begira, hauxe nahi dizut esan. Guztia dantzatera! Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, pila, nuestra vuelta, maite zaitu. Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, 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 patata tortilla. Maite zaitu, maite, maite zaitu, pila, pila, nuestra vuelta, maite zaitu. Pila, pila, nuestra vuelta, maite zaitu. ¡Ápale! ¡Hola, Palestina! Oso no, oso Ze no. polita! Jarraitu nahi duzue dantzan. Bai horixe. A ber, ez dut entzuten, dantzatu nahi duzue gehiago. Bai! A ber, ba, urrengo bestia ditzen. Dantzatu, venga, zutik. Dantzatu! Yepa. Dantzatera! Zure bihotza handia, kanaia piztu gorputza, errezagata entzun taupada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Ireki zure bihotza handia, kanaia piztu gorputza, errezagata entzun taupada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Ireki zure burua, begiak, eskuak, bihotza, hau hasiera baino ez da. Hartu zure ondoan, dagoenaren eskuak, bazen denok dantzatzera. Altza zure eskuak, zure hankak aurrera, jeitsi zure eskuak, zure hankak atzera. Olatu handia alde batetik bestera, bezarkada handia eta gero. Ireki zure bihotza handia, kanaia piztu gorputza, errezagata entzun taupada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Ireki zure bihotza handia, kanaia piztu gorputza, errezagata entzun taupada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Ireki zure barruan, dauen maitasuna, adizkidantzaren balioa, aniztasuna, ta maitasuna, dantzan jartzen Eta orain saltoko dena, Yepa. energia, txalotu deno, Yepa. piztu gabe, piztu gorputza,
Etengabe, eta orain salto! Salto jepa! Eta orain berriro, koreografia! Guante, guante! Libre, jepa! Dantzatu! Oso ondo, libre! Eta koreografia berriro! Ireki zure bihotz handia, taraia biztu gorputza, errezabata entzuta bada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Ireki zure bihotz handia, taraia biztu gorputza, errezabata entzuta bada, hasi mugitzen dantzan saltoka. Jepa! Ireki zure bihotz handia. Oso ondo! ¡Qué polita! Ai, mila esker! ¡Qué polita! Bale, beste abesti bat egin nahi duzuen erekin, edo eta gurekin! Bai! Bale, ezagutzen duzuen sentiperak askatu abestia! Egin benga ba! Aurrera! Jepa! Oso ondo, altzatu, venga mesedez! Oso ondo! Jepa! Guain bera! Bartolok ez du mani, bere amez gozoetan, bai ordea Jose Mari, hau maite du benetan. Guain gara berriro! Zer diren esan ezinik, dabiltz ezkutaketan, eta tristuraz beterik, bizi dira benetan. Kuenta bat emango dugu, venga! Venga, egin bihotz bat, eta ipini bihotzean, venga ba! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, Salto! zarena kanporatu. Berriro, venga ba! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Eta lehin horrela, venga! Iepa, oso ondo! Primera, oso ondo! Iepa, berriro horrela! Junek ane maite du, begietan zaioei garri, beti ezaten dizkiote, gauza politak Guain bera, venga, berriro! bidean aurkitu Oso ondo egiten duzue, bale? Hamaika traba eta harri, euren maitasuna eusten Eta ber, dute. gogo! Indartza gara, bai arrez! Indartza gara! Venga, egin bihotza eta ipini bihotzean! Badator! Iepa! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Berriro, venga, ba, iepa! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Berriro, venga, ba! Maitatu bihotzez, inoiz ez ezkutatu, sentipenak askatu, zarena kanporatu. Berriro, venga, ba, iepa! Maitatu bihotzez, Iepa, oso ondo! sentipenak askatu. Bi salto! Iepa! Iepa, berriro, venga, ba! Maitatu bihotzez, Oso ondo! Primeran! Venga, ba, jazke! sentipenak askatu. Eta bi salto! Iepa! Iepa, eta orain txalotu! Mila esker! Gora maitasuna! Eta gora listasuna! Iepa, ber! Bukaera, superpolita, ber! Altxatu eskuak! Eta teitz! Oso ondo! ¡Ay, qué polita! Mila esker! Bai. Kurkulusetanen maitatu bai. Kurkulusetanen lan egin bai. Baina badakizu zer gustatzen zaigun asko. Biurrikeriak egitea! Hola! Sudur gorrien abestia! ¡Ay! Hey! ¡Guante!
sudur gorria. Oso ondo dantzatzera! Oso ondo! Txukur txukur txantxetan, izerdi patxetan, txakur txikiak txori txiki moduan. Txerri itxulapiko, txapela buruan, txirrindula txirrina eta txiribitua. Sormena, bai sormena, utzi alde batera telebista. Sormena, bai sormena, mundu berria sortu irudimenean. Guatzen bilbo! Gu gara sudur gorria. Gu gara sudur gorria. Gu gara sudur sudur gorria. Ai, ama. Hace, Ai, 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 ai. hace sudur gorri festa! Oze, baiet! Sudur gorriak euritantak bezala goitibera eta beti gora. Zergatik ez dugu euritantak kantan egiten, Ados, ba, guatzen! Ados. Oso ondo. Venga, laguno, venga, guazen! Zuek ere bai, gurekin! Euritanta baliz, egingo nuke. Lurrera! Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berrio. Euritanta baliz, egingo nuke. Lurrera! Txalo, txalo! Vale! Euritanta baliz, egingo nuke zure sudurrea txirriz. Lurrera! Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berriz. Euritanta baliz, egingo nuke zure sudurrea txirriz. Lurrera! Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berriz. Txalo, txalo! Euritanta baliz, egingo nuke zure sudurrea txirriz. Lurrera! Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berriz. Euritanta baliz, egingo nuke zure sudurrea txirriz. Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berriz. Azkena! Euritanta baliz, egingo nuke zure sudurrea txirriz. Lurrera! Lurrera erortzean zato, ta behietara joango nintzateke berriz. Hogeita bost urte pasa, dira jadanik benetan, jaialdi zoragarri hau, ospatuko den honetan. Arreta jarri dezagun, bide ontako lanetan, kilimak sortua zeuzkal, aurren irudimenetan. Espazio bat eskainiz, sormenerako holtzetan, zenbat aurren maitasuna, etorri den horren bueltan, segi bide berdinetik, beste hainbeste urtetan, urte urren oten hoi, ta aupakurko luzetan. Argazkia
Antzerkia dugu gure jolasa, zatozte mozoratzera. Bizi gara eta bizi nahi dugu, sustatuz gure euskara. Izan zirela gugan gara, da gero izango dira. Euskal Herriak arratzatuta, abiatzen gara aurrera. Zertan gabiltz, kalean kantetan jolasean. Antzerki saioetan kurkulusetan, kurkulusetan, kurkulusa, kurkulusetan. Kurkulusa, kurkulusetan. Gauko ditugu batera, antzerkia dugu gure jolasa, zatozte mozorratzera. Bizi gara eta bizi nahi dugu, sustatuz gure euskara. Eskola kale garaitzean, hazten gara gu euskaraz. Berotekari lagundu zer da, gure herria maitatu. Zertan gabiltz, kalean kantetan jolasean. Antzerki saioetan kurkulusetan, kurkulusetan, kurkulusa, kurkulusetan. Kurkulusa, kurkulusetan. Zertan gabiltz, kalean kantetan jolasean. Antzerki saioetan kurkulusetan, Apa kurkulusetan! Apa! Kaixo. Bidazu eman bat. Izetan zirudimenean geure pentsaera jazke izaten utz genion idean. Zidatzizta errat zedan gendenean Itzan nola ebat daiteko erakutz zinuten bidean. Egin diragean zurik eskuekin herrian seguro. Isildu gabe berdin hitz egingo dugu. Zurik eskuekin geroan seguro. Behar dugu eta gara egingo dugu. Zurik eskuekin herria seguro. Isildu gabe berdin hitz egingo dugu. Zurik eskuekin geroa seguro. Behar dugu eta gara egingo dugu. Zurik eskuekin herria seguro. Behar
Joan baino lehenago, joan behar dira ja porro, jogurina. Oh. Ai, barkatu, A ber, berriro. Eskerrik asko burguluzetan eta upa irautza taldea! Aupa zuei! Arratsaldeon Bilbo! Noiz bai, iratzo bai, zorbalda gainean ez erizitzaidan, larrira izan zidan, ez beti aldiz pentsatzerik nahi, bihotzetik bihotzera, esan zidan. Era, aspertuko gara lasai, Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen dena azkarreri. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen. Presa, arerio, minutuak momentu bilakatu behar, zuaitzatan ikusi, dauden alfombra ederrenetan, erlojuak ezutako zelaietan. Era, aspertuko gera lasai, jase. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen dena azkarreri. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen dena azkarreri. Sarritan galdetzen dio nere buruari, hemen ez ote dabilen. Kantu berri bat sortzen zen bat aldegin, zenbat buru bauste ideien atzetan. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Kantu berri bat sortzen zen bat aldegin, zenbat buru bauste ideien atzetan. Errimak lotu zer esan nahi den jakin, eta esan nahi den hori nola dierazi. Oi modura gaurkoan ere, lokalean entzeiatzen zegoen. Leiopetik pasa naiz egunero lez, miarezikatu ikusi nauen. Bat, bi, hiru, lau! Loikaleko leiotik ikusi zaitut berriz. Barrikotako zirenek ez dute joraindik, zimbolita gaur ere, begietan bidore. Nora zoazen, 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 nahi dut
Neska afili horrek itzututa nauka Norabidea zelaro gari Motako arropak eta barbitzura Burutik ezin dukien du zer gertatu da Mukil gaizto irudiaren atzean Zerbait badu ekartzen dauela Larruzko jarrak eta txirra luzeak Etxekoena bez gaiztoena Lokaleko lehiotik ikusi zaitu berriz Fabriketako zirenek ez dute oraindik Txepolita gaur ere Begietan biloren nora zoazen Ikusi zaitu berriz Fabriketako zirenek ez dute oraindik Txepolita gaur ere Begietan biloren nora zoazen Jakinan duke Leiotik ikusi zaitut berriz Fabriketako zirenek ez dute jorain Zinpolita gaur ere Begietan biloren nora zoazen Jakin nahi duke Lokaleko leiotik ikusi zaitut berriz Fabriketako zirenek ez dute jorain Zinpolita gaur ere Begietan biloren nora zoazen Zainal duke Lokaleko leiotik ikusi zaitut berriz Fabriketako zirenek ez dute oraindik Txepolita gaur ere Begietan biloren nora zoazen Zainal duke Eskerrik asko Santurtzin datorren artista bat naiz ni Santurtzin datorren artista bat naiz ni Ondo jotzen dut Baita guk ere Ni golpeni jotzen dut Pepe Ea guazen Bilbo! Konturatuta trampetan harrapatu Nire kolegi, jaimito data Nire partido, porru patata Jaularitzan behin bozkatu zin Queriendo konturatuta trampetan harrapatu Akordoian ijotzen dut Domenor eta domaio Hore parekin entzun dut Irautza romeria Semilla gira el villano Ipuriko pelotilla Zahara y zapatilla Guardia zibila Aeroportuan Zezenaketan Hegazkinak zizi plazan Esperantzarekin aina Esperantzarekin aina Eta Mariano Blue Rajoy Aeroportuan Zezenaketan Hegazkinak zizi plazan Esperantzarekin aina Eta Mariano Blue Rajoy Akordoian ijotzen dut Domenon eta domaio Horikarekin entzun dut Irautza romeria Semilla gira el villano
Guardia Zibila, nire kolegi, Jaimito data, nire partido. Jaurlaritzan behin botatu zin, queriendo konturatuta trapetan harrapatu. Aeroportuan, zentzenak eta hegazkinak zizitazan. Esperantzarekin baina eta Mariano Blurrajo. Akordeoian jotzen du, do menor eta do mayor. Koregarekin entzun du, irautza roberia. Da Sevilla gira el día, Ipurdiko pelotilla, zapatari zapatilla. Nola! Guardia Zibila, eskuabora, eskuabora! La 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 la. Mariani! La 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 la. Es la chuque! La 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 la. Oh, la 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 la. La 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 la. Guardia Zibila, eskerrik asko! Bueno, hurrengo abestia ez da nahiko ezaguna. Gudekogu beste talde bat, grafiti taldea deitzen dana eta orkestu nahi duzuego gure abesti bat. Guazen Aitor! Ea, menos, salto! Salto, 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 salto! Nire bihotxeko azerea eskatu egin duzu. Batzula hasiko nahi zuzaten, da ez da nundo iruditzen bazaizu. Denok bera, bera, baldara naizela
jarretuko dukagarra izan Iraganezera zaten didane Bernuko arteak zabalik daude Etorri beldurrik gabe Txabeleko tximeretak dantzan daude Berandu abentura ez nahi gabe Oso ondo! Oso ondo, Oso ondo. Bueno, jarraituko dugu. Jarraituko dugu. Ah, bueno. Come on. Batean eskutatuak dituen eman gabeko musuak betetzeak neuzkan amets guztiak beldurrak eta posak isildutako hitzak baina zure begien erakusi didate zure behar naturala baina zure espainek haitotu didate Amaika mundu batela Gutsak zahar eta mundu batean Ez udatuan dituen eman gabeko musua Mainigoa irribarre artea Bote bana eskua eman bizizutena Zure arnaza sentitu nahi dut Zure alboan goizerez nago Eskutik eldu mugak nahi ditut Txalo guztiak kantuz eskertu Guazen! Orain, denok, salto, tasu zara Maitatzeko bihotza, pentsatzeko buru, lastantzeko eskua Tasu zara, amaia kaslea, laguna eta kidea, maitalerik beroena Tasu zara, zukaldetako zua, landegian lan tresna liburu eta nizkia Tasu zara, kantu honen doiua, oraia eta geroa, iraiatzeko txartela Zure arnaza sentitu nahi dut, zure alboan goizerez nahi Eskutik eldu gura galdetu, txalo guztiak kantuz eskertu Zure arnaza sentitu nahi dut, zure alboan goizerez nahi Eskutik eldu gura galdetu, txalo guztiak kantuz eskertu Boskora juetate entzun dezaten Gabil bat zerurantz bihotza turratore egin dezaten Don't give up the fight Bidea gu gara eta haiek bidean gaude Gurekin behar detogo Don't give up the fight Bidea gu gara eta haiek bidean gaude Euskal Herrirango geto Don't give up the fight Bat, bi, hiru, talau, jakale joetate
zezaten. Don't give up the fight. Bidea bukara eta haiek bidean daude. Gurekin behar ditugu. Don't give up the fight. Bidea bukara eta haiek bidean daude. Euskal Herria mugitu. Don't give up the fight. Bideari gara lotuko, lotura kaskatzeko gara etxera helduko, lotura kaskatzeko. Bideari gara lotuko, bideari gara lotuko. Bideari gara lotuko, lotura kaskatzeko gara etxera helduko, lotura kaskatzeko. Bideari gara lotuko, bideari gara lotuko. Watch it, hey! Bidea bukara eta haiek bidean daude. Gurekin behar ditugu. Don't give up the fight. Bidea bukara eta haiek bidean daude. Euskal Herria mugitu. Don't give up the fight. Bidea bukara eta haiek bidean daude. Gurekin behar ditugu. Don't give up the fight. Euskal preso eta ieslariak etxera. Etxera. Euskal Herria mugitu. Don't give up the fight. Danak etxean izan arte. Ikusi pausu berria, errepide zuzen honetan. Marrastutako bidetik isiltazu da, aizearen ura bidea. Puntu batik begira, sentitu zingurua, eta bertan dauden kolorea. Bide gurutzea, dira aukera berriak, dira aukera berriak. Aukera berria. Astutako ateak azaltzen azten dira, euren bilagoa zenean. Hausardiaren egoak aztitu zegan, haizeak laztantzen nagoran. Guardetara begira, sentitu zinguruan, eta bertan dauden kolorean. Baina bide gurutzean, dira aukera berriak, dira aukera berriak. Aukera berriak. Aukera berriak. Aukera berriak. Aukera berriak. Eskua gora, eskua gora. Txalo, txalo, txalo. Berriak. Irekiko ditugu batera ateak. Margotuko ditugu kolore berriak, hori zuri batekin ipuin ederrenak. Irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzan arantzunak. Zuek, zuek, zuek. Aukera Aukera berriak. Margotuko ditugu kolore berriak, hori zuri batekin ipuin ederrenak. Irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzan arantzunak. Margotuko ditugu kolore berriak, hori zuri batekin ipuin ederrenak. Irekiko ditugu batera ateak, oihartzunak ekarri ditzan arantzunak. Zuek, zuek! Aukera berriak. Eskerrik asko! Venga ba, jarraituko dugu. Ea aurkitzen ditugun kafean txokian piratak, Gora Bilboko piratak! Txo, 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 txo!
Soinu eskutun bat ezertera ginen portutik mazamila kolore dun bandera jarri bat Ebakiek eta arrapiak jarrai du arren gertutik Donostia borratzen aritu gara ordu Izan gaitezen behorre, izan gaitezen pirata Partxe bat begia jarri zegoen sentiarik Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka Bihotzean dara magu mundu berri bat den mapa Izan gaitezen pirata Belar Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta zgalitzagun amarrak belar Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta zgalitzagun amarrak Ha! Ma! Batu ditugu indarrak Lotu! Mundu berri bat den mapa Ha! Ma! Batu ditugu indarrak lotu Mundu berri bat den mapa Eska! Txop, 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 txop! Txiro, txiro, txiro! Txut, txut, txut! Zabaldu gaitxo zen itxaso berrietara Zato txitsatzi ezazu zure bandera bat Salto salupta euskaldun parekide honetara Mar urten erondoren gero eta gehiago gara Izan gaitezen behorre, izan gaitezen pirata Partxe bat begia jarri zegoen sentiarika Bela zabalduta eta auzolan ari tiraka Bihotzean dara mago mundu berri bat den mapa Izan gaitezen pirata Bela Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta eskalitzagun amarrak belar Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta eskalitzagun amarrak Ha! Ma! Batu ditugu indarrak lotu Mundu berri bat den mapa Ha! Ha! Batu ditugu indarrak lotu Mundu berri bat den mapa Eta txalo bero bat Mikel Etxate, gure fitxaje berria Apa Mikel, eskerrik asko Eta zorionak kurkulusetan, txalo bero bat aientzate Apa Koldo, Rita eta kompainia Para gutarrak Belak, zuek, zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta zgalitzagun amarrak Belak, zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta zgalitzagun amarrak belar Zabaldu ditugu, batu ditugu indarrak lotu Gure gana eta zgalitzagun amarrak Ha! Ma! Batu ditugu indarrak lotu Mundu berri bat den mapa Eskerrik asko, gora piratak! Heldu gera, ezu soinuarekin nantzokira Eta denak begira hartu bada Pazientziarekin zogakotxe botere galertia Oezazu, paso doble Oezazu, eta lotza hori gorde Oezazu, paso doble Oezazu, eta lotza hori gorde Soinu jode Hey!
ezazu, jo ezazu, paso doble, jo ezazu, eta lotza hori gorde, jo ezazu, paso doble, jo ezazu, eta lotza hori gorde, soinu jode. Eskerrik asko. Bueno, eskerrak eman nahi ditugu. Bueno, ni behintzat, Rita eta Koldori, gure konfiantza hartzagatik. Eta gainera, ni daramat 6 urte haiekin, así que, bueno, ez naiz luzatuko, ze bestela negar egingo dut, eta ez dut nahi. Oso gustora nago haiekin, no ves? Erli, txalabero bat herriren txat, kriston musikaria, kriston artista, eta hemen daudenak eszenatoki gainean odol berri hau, belaunaldi maravilloso hau dator, indarrez, euskaraz, eta gure Euskal Herria astintzeko. Beraz, egon adiz, Iraultza Romeriak etorkizuna dauka, eta izango da itzela, txalabero bat herrirentzat. Eta Rita eta Koldoren txat, bai. Apa zuek, 25 urte ez dira gutxi. Udaberriak, agertzen diren lehen loreak, zeruak urdinak bilakatzean. Udako gauetan lotaratzean, izarrak itzaltzen direnean, argia somatzen azten denean. Urunean, txuro, txuro! Txo, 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 txo! Kostoak erortzen begiratzea, igande huritzuak udazkenean, lehioak garritak elabarruan. Godoko dute lurrak neguan, irakin dakarren lasaitasuna, denbora gelditu balitzen zaila. Eta zo, beti pentsatzen zaitu, kostoen erortzean, loretan. Loreta, sko, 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 sko. Orduak pasatu gora begira, odeien itxurak ulertu naia, guztiek daukaten zer esanen bat. Bilatzen bada, begiak itxita norabietzan da, egurak emango nituztea da, haizeak kantatzen duen artean. Eta zo, beti pentsatzen zaitut, moztroen erortzean, loretan. Euritan tabakozean, loretan, benetan, elurru mazurikan, odei zailenean, loretan, benetan, izarren itzaltzean, euritan tabakozean, loretan. Eskerrik asko! Bueno, orain azkena egingo dugu, así que danok dantzara bai, eta eskerrik asko etortzagatik.
Eskerrik asko, urrengo arte! Irautza romeria gara, Begiek eta zure begiek esan ziguten alde egiteko Irria eta larun bat gauak eben usteko Guazen denok natxak Gau ezi eta gunez ikusi Ez dela gauza bere izango Gau ezi eta gunez ikusi Aurretik dugun egiteko Ongi etorria beti zuenera Irupetan agordua Ongi etorria beti zuenera Elkarretan agortua Eta gaueko zirenen oiukatu basora joateko Musuak eta larumak gauak hemen usteko Gau ezi eta gunez ikusi Ez dela gauza bere izango Gau ezi eta gunez ikusi Aurretik dugun egiteko Ongi etorria beti zuenera Irupetan agortua Ongi etorria beti zuenera Elkarretan agortua Bizitako guztiak, babestutako lekia berpizteko tiratu alda Zikutako bidea, babestutako paretak argitzeko tiratu alda Ea denok, bera Berandu alda Berandu alda Bilbo, bera Berandu alda Berandu alda Iapa! Ongi etorria beti zuenera Irupetan agortua Ongi etorria beti zuenera Elkarretan agortua Eskerrik asko Bilbo, agur! Venga ba, gora maitasuna eta anistasuna, Gora bihotzak eta gora biziposa. Zasietara guztien gainekin. Txalo! Mundua gaur bukatzen dela badaki. Zeru beltzean zuprestan zuberde. Loratu ginen bilazi mundua jabe Ginera sinestarazi Ta orain munduan kaiolatur Ezunak aurkizau Eta bakoitzean erketa dago Zasietara guztien gainekin. Gaur bukatzen dela badaki Ama Mike! Zeru beltzean zupesta zubendebe Lurrare zen eta aireak dantzare Ea zuek! Lola! Ama Mike!
Zeru beltzean zu festak zu mendele Lurran ertzen eta irea dantzare Guztio, la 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 Suetxanda La Ez da entzuten, ozenago La Hori da La Orain bai, eskerrik asko Irautxarro beria gara Aparnita gora kurkuluzetan Zazietan augustietan Mundu bata bukatzen dela badaki Zeru beltzean zutestaz zumendele Lurraren ertzen eta irea dantzare Eskerrik asko orain bai agor Eskerrik asko. Bueno, Joan. Bueno, bai, txalo, parkatu, bai. Eta ez dakit non dauden ume honen gurasoak, baina kontratatuta dago. Hemendik aurrera lana dauka ja gurekin. Bueno, hemen amaitzen dugu. Eskerrik asko, urrengo beste 25 urte betetzen dugunean konbidatuko zaituztegu. Kriston Marta ekarri duzuelako. Eskerrik asko, ikusi dugu txikitsuak ere aguantatu egin dutela, badator nire nobioa. Etorri, cariño. Zelako nobio guapo daukadan, Esango diegu agur eta nire nobia. Esango diegu agur, esan agur. Agur. Bueno, eskerrik asko urbiltzeagatik, eskerrik asko, bai, eta argazki bat egingo dugu. Bueno, eta orain bai, eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko, 25 urte hauetan gurekin egon zareten hori, eta elkartuko gara beste saltza baten, seguru ere. Beraz, musu pillo, gora zuen.